Gabireako errezi sagar lehiaketa eta baserriko produktuen azoka ospatuko dugu datorren igandean, hain zuzen ere, azaroaren 19an. Lehiaketak parte hartuko duten baserritarrak sagar lehiaketan 12 izango dira, sagar goixo edo menbrilu lehiaketan 17 herritar izango dira, eta azokan baserriko produktuak saltzen arituko direnak 15 ekoizle izango dira. Guztira, eta ez dut uste inoiz hain kopuru handirik izan dugunik, 27 herritarrek hartuko dute ekintzaren batean edo bestean parte, Goierri beheko ezti lehiaketa ere bertan izango da, eta ja badira 45 urte bertan burutzen dela. Hasieratik gurekin izan dugun Josu Osa, okerrik ez dela gure artean izango da, eta txertaketari buruzko hainbat era eta bide erakutsiko dizkigu. Horretaz gain, Lontxo Ormazabal, korta jatetxeko sukaldaria, sagar konpota nola egiten den eta erakusten arituko zaigu. Eta, bestalde, hain ezaguna den Jakoba Errekondo ere aurten gurekin izango dugu, jendearen zalantzak argitzen saiatuko da. Eta azkenik, helburu didaktiko eta ekintza didaktiko hauen artean, lehenengo aldiz, hau ere, hasi ezkutuen bila, elkarteak ere partea hartu nahi du ekintza honetan, eta tokian tokiko hazien erakusketa egin nahi dute. Hau da aurrera emateko jende asko dagolatzetio, hauei animatu eta jarraitzeko esagonieke, orain arte bezala, beraiek puzle hontako parte garrantzitsu bat bai die. Aurtengo guztari dagokionez, esan behar da, otsail hasiera alde hortan egin zuela astebetean izotza, egunero izotza, 3-4 gradu zero azpitik, eta horrek izugarrizko mesedea egin ziela sagar landarei. Izan ere, gizakio bezala landareek ere atseden hartu behar dute, urtean zehar, eta horretarako iluntasuna eta hotza behar dute. Aurtengo udaberria, inoizko onena izan da. Inoizko onena zer esan nahi du? Esan nahi du, ez genuela izotzik izan, egun batean bakarrik izan genuen 0 gradu, bestela ez genuen udaberri osoan, hau da, sagarrondoak loratan zegoen garai horretan ez genuen bateri izotzik izan, eta horretaz gain, udaberria oso lehorra izan zen. Beraz, udaberria inoiz izan dugun onena, eta negua otsaileko aste hori, izotz benetan gogorrak, benetan eskertzekoa. Baina zer gertatu da? Eta orain alderdi negatiboa aipatuko dut. Ondorioz, hainbeste ale hartu zuten, adarra uste izugarria izan da. Eta zenbait eta ale gehiago, orduan da txikiago. Eta beste alderdi negatibo bat, uda, azkeneko urte hauetako joera nagusia da, oso lehorra izaten da ia. Beraz, beroa eta lehorra, alea azteko, ez da oso komenigarria. Eskerrak, hala ere, urri hasieran, hortxe, aste pare batean, euri pixka bat egin zuen. Bestela, erregadiorik izan ezean, ezin usta onik lortu. Eta azkenik bukatzeko, hain udaberri ona izan zen, euliak, tximeletak, eta batez ere karpokartza, hau da, sagarraren arjoa, arra eragiten duena, izugarri ugaldu zan da izugarrizko erasoa izan dugu karpokasarena.